Beno, gaurko honetan Ataungo Torto Gazte Asanblada ezagutuko dugu, hain zuzen ere. Zenbait jarduera antolatzen dituzte hauek urtean zehar, eta apirilean zehar ere ez dira geldirik egon, izan ere 17. gazteburuaren harira, maiatzean ere horren beste utziko dute, eta beste hitzordu batzuk ere badituzte aurretik, baina Goierri mailan ere esango dugu askorako utzi behar dutela oraindik ere hauek aste santu honetan. Guk gaurko honetan gurera gonbidatu nahi izan ditugu Asier Lasa, Andoi Zirastorza eta Eneko Imaz. Egun on, Irukote? Non. Epa. Zer moduz? Ondo. Gustua. Bueno. Nekauta pixkat, baina ondo. Ekintza asko izan dituzu ez, da? Bai. Eta oraindik ere geratzen denerako, indar batzuk gorde beharko dituzu, Bai, azkenen gure gustokatik inditu, iten den gauza dira, orduan. Piskat ere bizi emateko ez, hori marra dauta. Mira, lehenik eta behin asanbladaren inguruan galdetzea gustatuko litzaidake, izan ere, urtean zehar zenbait dira, aipatu bezala, antolatzen dituzuen ekintzak eta bestelakoak, eta hori guztiak aurrera eraman alizateko noski, atzean lanketa handi bat egongo delakoan nago. Ez dakit, noiz eta nola sortu zen Torto Gazte Asanblada? Galdera Gaztetxoa ez da hortako inigoi galdetu berko. Baina asanblada aukide zaharrena, galdera hori behar. Urte luzez. Berez ogargi beha aspalditik. Gero asanblada ez dakit noiz, tio. Behan dugu. Mesartu nintzen, justu ondela 2 urte gutxera bera, zuek hola moz. Gutxixo, baina... Urte igoztera, asko bintze, baina zehazki zema dien ez. Hor aurretik, Mikel Dorronson da izan zizkiek, lehenengo igual, hortik hasita, dala urte asko. Oargik gazke urte. Oargik 40 urte baino gehiago nik uste gozkela. Oargik bere garaian, duela hilabete izan genuen hemen, Jon Aizpurua eta berak aipatzen zigun, ez da, zenbat eta zenbat ekintza antolatzen zituen bere garaian ere Oargi elkarteak, zenbat mendibuelta eta bestelakoak ere zenbat antolatzen zituzten, zuk jarraipen ematen ari zarete orain. Saiatu ditik da bintzen, pero ematen nahi gehan ez, nik uste dut baiet, garen lan taldeako bastanteko bizi ematen du herririta ez, eta nik uste ekintza bastante antolatzen ditula. Baita gaien ataundoan herritxikeako gauzak antolatzen dira. Beste herritxeko ikusita ataunen igual gauza gehi antolatzen dira urten zehar, hori bai. Bueno, ekipo, eunon. Nik dauken apuntaute hemen gauza batzuekin komentatzeko. Eta ez dakit, ez dauk ez ikusteko elkarrezketakin, baina, dato kurioso bezala. Ez dakit efemeridez alekzaten, ez dakit behatzen zuen kalendarion mobien bakoitzen ze ospatzen dan, horlako gauzan zalekzaten. Vale. Seguntze gauza. Bueno, berez gaur, larunbata apiriek 19, aste santuko egun bat da, eta da zehazki, Virgen del Carmen. Baina hortaz aparte, bakiz bezaren nazioartok egun edan gaur. Preson... Ez da Mazazpide. Mazazpide goi. Zerbait raroa baina Oso arraroa. Bai, gaur ikasi bazuek gaur dala justo Simpsona nazioarteko egune. Zerrena? Simpsona. Seria. Ez da ikusten zuen, oez? Bazkaltzeko ordu. Suelto, tarteka. Bazkaltzeko ordu mitzaten za normalen. Hoxen, sortu zien 1987, ez dakit hortaz zemat urte dien, baino, hoi da nazioarteko egune. 37 urte. Ondo jokat buru kalkulu. Beida, 37, silma soixen uken nahi patzeko. Eta hoi alde bat egutzita, galderakin saitzeko prest. Hoizan pixkat izotza usteko eta olako gozakiteko. Orduan, joaraka epau duen bezala urten zehar jarduera eta ekintza mota ezberdinek antolatzen die gure herrin, eta unen hain zuzen, eta zueke ondorioz, urte oson zehar eta geldik egoten, beste gozatzen hartzen darien mus txapelketa, fugito txapelketa, gazteburue, kontzertu, kitzaldik,
Eta bueno, guzti hauek behar bezala antolatzeko eta burutzeko oso garrantzitsua da elkarren arteko koordinazioa. Ez dakit asanbladan nola antolatzen zeaten, batzarrak nola izaten dien, bakoitzek kargu bat dauken, ala pixkat elkarlanen antolatzen dezuen, parte hartzea orokorren nola da asanbladakoa? Taldela da. Bai, hoxe. Taldela, bakoitzek bere garrantzie, bakoitzek bere lekue, nik uste ez taula bat beste bat gorago. Azkenen dano dauzku ideiak, dano dauzku bere bete beharrak eta dano dauzku asanbladan parte zen momentutik, egin behar eta... Bakoitzek aldonan, adez, ingok, marraztu da, kastelakitako moldatzeala. Berez legalki papelen egon barra dekargo batzuk, gure kasun diru zaine nahi da soro, eta berez presidente inigo. Baina gero jardueran bertan danok garrantzi gola dugu, eta bintzet esko botatzeko presauna, ongietu horri beti. Baina, azkenen elkarte bat, guargi elkarte iban barra daulako. Azkenen, gero hartadi elkarteare bada asanbladan parte, azkeneko urtetatik, eta horre beste presidente batzuk, eta gare. Orduan, asanblada beha, como tal, danak garrantzi berdine, eta... Antolakuntza, astero antolatzen dugu asanblada bat, bertan asteko eta urrutiko egintzak antolauta, bentsat aurra pasoak ematea. Zemat kide dare, gaur egunen, gutxo gora bera asanbladan? Amar bat? Bai, amar goiti, bai, amarren ingurun gabiltza. Ez da asko, baina... Eta esango zenuen, pixkat hortik tiraka, azken urtetan gorakada, berakada izan dola pertsona aldetik? Mantentzekin guztua, ala eneko? Zer? Mantentzekin guztua. Bai, Hombre, azkeneko... Nik uste azkeneko urte hauetan gazte jende gehiago sartu ala, baino normalen kopur hortan, asanbladako kide... Aurren, Izenak esateun bezala, gazte asanblada izan da, suposatzen da, bertako kidek gaztek diela, orokorren. Esango zenuen, nolako harremanak sortzen die asanbladako kideen artean, ze batzuk igual bai izango die kuadriakok, igual harreman gehiago daukeanak beste batzukin baino. Esango zenuen elkarren arteko, ez dakit, harremanak sortzen diela asanbladako parte dienan artean? Bai. Bai. Gaina adin ezberdinetako gare. Bai, ja. Bestela ere atauden asanbladatik kanpo adin ezberdinetako asko nazten ja. Beste herri askokin aldera bezkeo, ja badau adin nasketoi, baina nik uste asanbladan hon da, guendik. Kide geanok behintzet gehiago eta elkarrez hautzen dezue, beste edade batzutan zegitea danen ikusten duzu eta aberatsa da. Bai. Eta horrez gain ere esango dugu, taldean aipatu duzu, gutxi gora bera edo antolakuntza talde horretan, edo asanblada talde horretan 10 bat pertsona zaudetela, aipatu du Leirek, guztien ez dakit koordinazio hori garrantzitsua dela, baina koordinazioaz aparte parte hartzea ere bai. Azken batean taldean bakoitzak hartu behar dituelako, ez da alako konpromisoak edo antolatzen dituzuen ekintza guztiak ere aurrera eraman ahal izateko. Ez dakit, behin ekintza horiek eta burutzen dituzuenean, zer nolako erantzunak edo emaitzak jasotzen dituzuen, gainerakoen partetik, herritarren aldetik edo... Justu garen momentu baten, aigala saiatzen, gerozta gazte jende gehi horbiltzea, ze hortxe gabiltz, belaunaldi baten arteko hortxe burrukan, ze hor dare belaunaldi bat, dauna pixkat, nogargitik ez gertu, baino bintzet urruti pixkat, eta hortxe gabiltz pixkat gazte jende horbildu nahien, da hortako ekintzatzuk antolatzen, da horrek frutuk emate ditun. Gero erantzune, juerga danen beti da erantzunona hortan. Horreztu erantzun txarrik. Gero bestelako, claro, azkena adibidez nahik bastante debatitu gendun hau, eta esan nahi, gazte asanbladan askotan jotzen dugu ekintza batzuk sortzea gero juerga sortzeko. Eta hilabete nagusiago gero pentsatzen dut izango deula hortaz, baina helburu ere izan da pixkat juerga hortako plan hortatik atea eta beste zerbait antolatzea. Nik erantzun txarrik ez dut uste daunik. Gero dauna da, jendek gauz batzuta jende gehiago animoko zazu, segun ze datatan dan, jende gehiago animoko zazu, eta jenden gustotan asmatzea oso zai da, baina saiatzen asmatzen. Beraz esango dugu gaztek oro har parte hartzea, ez dela horren erraza ekintzetan, edo ez dakit. Horretarako, zein irten bide topatu dituzue orain arte?
Asmegu barra dago asko, ze publiko motai bidearo nahi duzun ekintzakin bat, ze ordutan, ze fetxatan jarri nahi zuen hori, klabea da. Baina, esan nahi juerga danok animatzeka, baina gaztetxea bakarrik ez da, juerga itxeko leku bat. Baita izan barra espezio bat, kultura eskaintza eskaini behar da, politikara inbarra da, hortaz, igual, pixkat, inkomodoa, bentzet deserosoa da jendentzat. Eta baina hori saiago barra gara aurre ematen. Hortan, pixkat, tekla honegarik ikutxu barra jendea bideratzeko. Hau guztia egon daiteke ere lotuta, ezakit gaur egun gero eta gehiago izan gaitezke gure zilborrari begira bizi garenak, ezta? Asko aipatzen da pandemiak alako puntu eta parte bat edo markatu zuela, baina ez dakit gaztei begira edo atzetik datozen generazio hauek, ez dakit gehiago begiratzen diote agian baita ere beraien zilborrari edo esan dezakegu, ez dakit noski honek zer nolako eragina duen, Ataun bezalako herri batean zuen ikuspuntutik, hau da, auzolana noski oso garrantzitsua delako. Eta bakoitzak eta batez ere batzetik datozen gazteenek ere beraien ale hori jartzea. Bai, eta bakoitza bere da, eta azkenen gerozta anitzago gehala iruditzen zait, bihurtu gehala gizarte erabat anitzen ordun danakin asmatzea, osea, esan editena da, gusto guztikin asmatzea oso zaila da. Orduan, gero, claro, antolatzeko, garbitzeko, orduk pasatzeko gogoa, ez dauke jende asko, gero dano dauku gogoa, bai hau tzajun, entzun ikusi jolastu eta ondo pasa, baina gero idan antolau da, idan jasotzeko gogoa, ez dauke jende guztik, orduan, ulergarri da guztiz, jendeare zainbeste etortzea, baina gero azkenen eskertu iten da jende gehiago etea, azkenen ordu gutxiko dielako bakoitzek sartu barra duzkenak, eta lan hori banatu iten dalako. Baita nik uste gainaztela kasolea gaurrengo gaztek gerozta urrutik gotea, asomalan lekutatio, gaztetxetatio, esan nahiet, ez gaurrengo gizarten gazte gerozta aukera gutxi eman dezkilako gauzak doain iteko, azken finean kirola iteko, gimnasio bat apuntatzeko, orain du barra gare jabetero kuota bat, kontzertuketara itzeko, gerozta doako aukera gutxiko da, eta horrek pixkat gazteke pixkat apartatze ditu gaztetxe badan herrik emenetio, eta hor gare sartu barrago pixkat gaztei asamblea gertuatzeko. Leheneneko zuka ipau dezu, gaztetxe baten azkenen, bandola baik aldan neina emaintzet politika pixkatin bardala, ze askotan nek uste gizarte honetan batezek gure gainetik daren belaunaldi horik gazten figura lotzen duela asko, pixkat igual parranda dala bakarrik gukin nahi deuna, eta igual beste interes batzuk ez dituela oso gure gaine hartzen, baina adibidez aipau dukeu, pasadan asteburun Torto Gazte Asamblea kantola uztola bastante asteburu osoa. Ostiralen egontzan dokumenta bat eta larun baten grafiti tailerra, mural margoketa, lunch bat, Saharako produktu batzun bilketa eta gero mai inguru bat. Ze valorazio, ze balantza iken ez asteburu hortatik, nola juntzala esango zenueke? Espero zan bezala? Bueno, ni uste nahiko ondo juntzala ez, ez dara ezken kiston jende pila bildu, baina ez dindu aspirau ez da, ez dindu espero hola asteburu normal batean emeste jende gertuatzea eta ni uste ondo juntzala. Eta itzaldi ere, ni guztua junitzen mitzea itzaldikin daula, ni uste ondo juntzala. Jakutako leko ematea Saharako atazka ja nahiko hosti dala. Naiz eta jende asko gutxi gorbildu ja hotxa ematei olako atazken nahikoa da. Ezken bilan ikusi genuen gaur egun mundun daren atazka pilokin, Ukrainiko gerrakin, Palestinako genozidiokin daula, pixkat Saharako atazka, bain luza izanik eta hain zarra izanik pixkat gehituala itzalpen, eta baita baukela gaina bere lotura historiko Euskal Herrikin, ataunen ikusi itxeu. Saharar jatorriko umek hemen uda pasatzen, da pixkat horri leku egin genion. Eta hoxe antola guen. Aurretik baita aipau ditu badala nahiko figura garrantzitsu bat belaunaldi berrik, azken finean etorkizune hori dielako, eta asanbladan azkenen naizta jende bat egon, beti hongo dalako errelebo behar bat, asanbladak aurrea seitzeko. Ez dakit zuek herriko belaunaldi berriri ze transmititu nahiko liezueken, ez dakit, zein esango zenuen dala igual modu eraginkorrena gazten iritzi jaso eta ekintzetan parte hartzeko? Zein da zuen ustez modue belaunaldi berrik
erakartzeko nolabait. Nik ez dakit garbi Ala horren bila zabiltzen. Alko nizun, Jaingo gabe, no? buah, osea, lehena baitu gana izketan, oso zaila iritzen zat, gaurrengo eta nekok esaten zuen, gaurrengo gaztek. Gaurrengo gaztei nik uste dut ikusten zaila, ez daukela interesik olako, ez da nahi ez, baina zati handi bat ez daukela interesik olako gauzatan, eta hoi ikusten da, eta ez dauk interesik olako, iten dien itzaldi askotan, da ez dauk interesik itxen dien kulturekin zatan, da zuk esan dezuna lehena baita uste, askotan juerga bakarrik eta listo. Zein dan, nik ez dakit. Olako gauzak antolatzen zeitu, betikoa, txapa ematen segi. Eta kontuatzen dauna, hoi galdu arte. Gure kasun, gertu ginen asamblea gure kabuz. Bate konbidau zegulako, nik uste ez zure kasun, ez nien kasun, ez bazta gertuatzen asamblea zure kabuz, zure interesak atio zaila daula baita gertuatza. Ez dakitzen dan klabea jende gertuatzeko, baina pixkat eakustea asembleare danon lekoa dela, ez. Danon iritzi kontun hartzen dira, danon proposamenak kontun hartzen dira, eta pixkat danon arteko elkarlana dela. Orduan suposatzet horrek baita, asamblean norabaiteko frustrazioa sortuko dola, azkenen gazteentzako espazio batek sortzen badu gaztei behidako, eta danai behidako, baina gaztei behidako ekintza sorta bat sortu eta igual ez balin bada erantzune espero bezalakoa, ez dakitze pentsatzea ematei zuen horrek. Ez dakit da igual bilatzea gakoa, jendea bilatzeko, erakartzeko. Baina, bueno. Normala. Ez dara baki antolatzen momentu ni uste baki ez dala kistoneko jende pia gertu dagoar, ez dala zamar betiko, bueno. Bai, eta gazte asambladatek azkenen ez dauke udaletxo bat dauken bai boterea ekonomiko gita, bai mediotan esan nahi etena da gu saiatzen galdandak egina zabaltzen, baina zuk azkenen ekarri behar dituzun o presta behar dituzun ekintzake ezin due kiston gastue sortu. Eta gero jasotzen den diru sarrerare, ez da kistona izango. Ez da erreixa kontuatzea eta enekok esan duna. Azkenen galtzen den momentun nik uste orduan kontuauko diela, o gehala, o zer falta dan errintzen. Nik uste gazte asamula batek herririk kiston bizia ematen diola. Eran batea o bestea, gero igual naizta gaztetxen ez egon ambiente ondina, herrin ja ambientea sortzekin, horrek herriri bizia ematen dio, eta falta da momentun da, jendea antolatzeko prestetzen momentun da, jendea ja aspertzen da momentun, gaine jotzen da momentun, orduan ikusi barkoa zer erantzun daun, ze igual gazte asamblea bukatzen da momentun ez da falta hoi, eta orduko gizartek ez to falta motatzen, ez dakit. Baina goatzen bidetik nik enizu, ez zat iruditzen erantzutea, zer behar dan gaztea erakartzeko. Eneko koentxa ipau zein izan zan pixkat bere prozesue asamblada gertuatzeko, hasi erandoitz, zuen kasun, nola zerk bultau zaitue asamblada sartzea, zerk erakarri zaitue? Gu, ni, kuadriakako argitik da ibiltzek akon, han ibiline genuen daula, eta kondiziotako bat izan asamladan sartzea, eta orduan bagiltzak eta idana, eta horratik nik uste, ni horratik sartu nintzen asambladan, eta hoxo. Eta ni buelta hundik eman behi historiri. Azkenen hartari, bi elkarte iru dare nagusi, baina zen da zen oargi elkartea eta hartari elkarte hemen sangreuren, ni sangreuretarra nahi zenez, hartari elkarteen gebiltzen lanen, eta antolatzen ziren hor lehen hau bila ez daula, hartari elkartetik ekintzak eta oargi elkartetik, eta azken hartarin gutxi gehatu ginen azkeneko kideoik gauztak antolatzeko, pentsau gendun etzala logikoa bi aldetatik aparte jutea, ze azkenen bi gazte asamblada ez da inungo herritan, orduan bi gazte asamblada bezala funtzionatzea ere etzun balio, orduan hortik hartain gerenetik gazte asamblada juntau da, bi elkarte hauek bakoitzek dauzken aldeunak eta txarrakin, ekintza batzuk leku baten antolau da, beste batzuk beste baten antolatzeko. Eta zuentzat, ze esperientzi da asambladako parte izatea? Jende animoko zenuen asambladako, pixkanaka gertuatzen hastea, o ze ematen du asamblada batek? Hombre, nei betetzen dit gauzak antolatzea, eta hola, nei gustatzen zat gauzak antola, ez dakiz bere lana ekartzen du, baina
antolatzen dizu, eta gero gaina ondo ateatzen bada, ba, beste satisfazio bat, o ez dakit, bai, posten dizu, ba, zuk antolatako gauzak ero ondo ateatzen dien gaizki atentzazuen, claro, frustrazioa eta olako gauzak ateatzen dien, baina. Nei betetzen ditelako eta gustatzen zatelako gauzak antolatzen, ni horrekatik animako non jendea, eta ba, leku eta jende asko ezautzen dezulako. Bai, nik animako nuke. Ze gero baita ni uste beti kejatzea eta erresa ala. Ba, ze ez daun ze gauza gaizkik egin, baina gero ez da benetan mundu ez daula kejatzean guzti ez da uprest. Gero ba, launtzeko gauzak egin, antolatzen, ega. Bai, benetan... Aixerrek esan bezala. Konformazio gori eskatzea, baina gero unen bukaeran ba, hortaz arrotentzea. Piskat herriri bizi ematez, eta herriko jendea elkartzez eta elkarri gertuatzez, baina esan nahiet erresa da eutean guztia sofan botata o potrojoaren tabernan launekin, baina hola berri txiki baten gauzak antola bardie. Piskat, egon partez egun guzti tabernan kainak egaten elkarrekin, piskat bizi ematen zaion gauzak antola bardie, eta hortan asamblea sartzea. Eta horrek esamaleak jende eskatza eta baita konprotu eskatza, eta hortan arrotentzazkenen hor parte hartzez. Bueno, esan dugu, eta ari gara esaten, eta azpimarratzen behin eta berriro, hori azken batean Torto Gazte Asanblada ere ez dagoela, parrandarako ekintzak soilik antolatzeko, bestelako ekintzak ere antolatzen dituzue, hitzaldiak eta alakoak ere. Eta, bueno, ez dakit, zuen ustez zein rol izan beharko lukeen alako herri txiki bateko asanblada batek azken batean, ez dakit pixka bat ari gara ez da aipatzen zer nolako ekintzetarako bide eman beharko lukeen, zer nolako gaiak jorratzeko, nondi bideratzeko. Bai, nik uste lehenbiziko oinarri izan behar dela, ba, gaur eundaren gai potentenak gatazka potentenak jorratzea gure arten. Piskat herrin gai hori jorratzea eta piskat herritarrak gai hori gertuatzea eta piskat jakin eukitzea zaian gertatzen Euskal Herrin soilik ez, eta baita mundu guztin. Hortako izan zen lehengoazten antolau genuen Saharan inguruko inguru, baina baita hortaz gain antolau genuen lehengorteko gazte burun Palestinako genozidio inguruko hitzaldi bat, ez dakit baita jarri bardeu, boiabeten nagusin baita zineforum bat antola du Lajein pelikulakin da bertan jorratzen da baita Parisko auzo marginatu bateko gazterin ondorekotasune eta pixkat gaur egunen ikusten deu akrisio gara baten bizi gala eta pixkat gai horrek jorra bardiela ataun bezalako herri txiki baten da ataun bezalako gazte jendekin. Bai, eta gero gehien bat gaztentzako leku bat izatea, bai bere nahi esaten egokena bere iritzi emateko, bere gauzataz protesta egiteko eta behai gustatzen zaizkion gaztei gustatzen zaizkion ekintzak burutzeko, zuazken gazte asanbladaren momentun, ba, proposo dizkezu zuri erakartzizkizun gauzak, proposo dizkezu zuri erakartzen dizkizuen taldek, proposo dizkezu zuri erakartzen dizuen hitzaldi bat, eta behintzet botere zuri entzuteko jende hori badaukezu gazte asanbladan zaren, orduan rol bat, ba, azkenen gazteok eneko lehenago esan duen bezala, gerozta leku gutxiko dauzku gure iritzi emateko eta gure lanketak iteko, eta hortako bai da gazte asanbladat garrantzitsue herrin bertan. Bai, ustez, hor ba, gazte hitz ematea eta gazteek antolau ze erabakitzeko toki bat. Aipatzen da, bistakoa da taun herri txiki bat dela, baina egia da, hartzen bali mazu zerrenda eta irakurtzen bali mazu herrin bertan daren elkarte ezberdinek desenteko zerrenda luzea dela, ez dakitzuek asanbladatik planteau dezuen o baukezuen elkarlanik olako beste erakunde matekin, elkarte matekin, igual aurrera behidako zuen propositotako bat da, ez dakit. Haitu gara lanen horrekin. Bai, justu antolatzeko gazte gure pentsago genuen. Hoen izango zala, hilabete nagusien zerra emestekin antolatzekin, pixkat atango elkarte difentekin kontaktuen jartzea eta pixkat elkarlanen sustatzea. Nahiko behan da seginen hortan, jarrinen kontaktuen batzukin, baina etzan ez garbikatea, baina gure helburutako bada, noski. Ataunen, ja gazteek gutxi gorbiltze balin badie, pixkat sustago harra hau ez, elkarten arteko elkarlan hori eta pixkat gure indarra batzea eta pixkat gauzak ahalik eta txukuna batatzea eta hortako klabea horrekin kontaktuen jartzea. Bai, saio ginen hori, pixkat behan du ibili ginen kontako, hilate nagusiako. Baina aurra behi da,
ni uste egin geula, zauzeula, beste elkarte batzukin metze proposau eta, a ber. Osondo. Bueno. Earki, bueno, ekipo, galderakin oraindik ez dugu bukau, beste galdera mota batekin saiatu behar deulako. Zango nuke nik leire oraindik izotz hori puskatzeko dagoela. Zu prestatu dituzun galdera hauek baliagarriak izango direla, eh? Bai, a ber, hau da pixkat, ez da helburu ez biok asarratzea ez da gutxi duke, baina, bueno, pike pixkat sortzea, bueno, bai, gaiztakeri pixkat. Ordunik prestatu ditut 3 motatako galdera motxak, ez daukezu asko pentsau harrik, obentzet ez da hoi planteamendue. Orduan, bueno, ba... Ondo erantzutek premioa dauke? Berez ez, baina nahi baztu aposto bedek ez du. Zagero gazte buru tragutxon bat. Estiloko ez. Hemen ez eren apologiketa ez errin behar. Baina, bueno, ba, joar, lehenengo blokekin hasten bali manaiz. Ados. Dirutzen zazun. Bota. Vale, hemen dauzkego asamladako 3 kide, zuek erabaki nahi dezuen erantzunea bakarrik zue 3 eta mugau, o asamlada guzti irekin nahi zuen bestela. Oain ulertuko zuen. Adibidez, zein da beierata beti berandu oiatzen dana? Bueno, Asko. Ez gara puntual. kandidatoa daukula mentxe, Baina nik uste asier garbia dela erantzuna. Ni bastante puntual. Baina nik uste Ainuare beti, beti da, nahiz eta ordu ja jarri tauki, ja ordu jatzean ez, etela, moni 20 minute bando gazaldeko naiz. Beti egiten dola. Baina nik uste gehiena bando jatzea gala. Zena dut. Bueno, nor ez da inoiz enteratzen bozkatzen ari zaretenaren inguruan. Guantxo onga beran, guzet duda idala. Ez egila ez da honeak etoztela. Bueno, urrengoa. Zein da flipatuna ozteinei dauzke idea burugabenak? Satezula, hau ez da lortu beharrikia, ez da erotutare. Izan deketanak, izan deke inorez. Perli... Izan deke ni ez da. Ez dakit idea eronak, baino kontzertutan... Moderno kontzertu zizketaz hasi. Baina ondo dau, eskerrak lehire daun, bestela... Bai, entzulentzako nire asambladako kidea naiz, bale? Bueno, eta nork egiten ditu meme edota kartel epikoenak. Ba, inigo... Bakarrak ite ditu Esaten nahi zaio, klase batzuk ematen hasi barra daula, guztien duneako. Baina ez inigo kabildadea badauke. Eta pixkat aurreko tiraka, zein proposatzen ditu idea gehienak? Ja ez idea erok. Oroar zein dauzke, hola, igual idea... Enuk esango, bat, oza... Nei asko... Dano kantzea, zena dut. Eta asko gustatzen jartzen ganen askotan menga hau antola behar dugu zein, hilabete nagusiak adibidez izan zan da nun brainstorming esatuna pum, kiston idea pila eta gero aurra gore antola una ditun gauzatako bat taldea, zema taldea da, taldea hau emea purrun da, goazen gora jotzea eta ez dakitzeta nik uste danok eta jartzen ganen gaina batek besteak hartzen dola eta honek tiratzen badio beste tiratzen dio. Osa, kontu nauk ezken nula estelo bat, igual, egun grupokin, kontaktatzeko, hor ja ikustea. Emozionatzean, idea gehitxe igual. Bueno, eta nor da autogestioa edo ez errez lemarekin bizi dena. Zaila, bai. Caballito blanco. Bai, Bai. Dago inor. Pasa palabra. Urrengo asambladan Bidauko dugu, Egatik ingo dugu, etiketa izan jarri. Ni votazion bat. Bueno, zein da proposena parrandan DJ izateko? Obviamente ni, baina bueno. No está proposik ez daula, Parrandan asko. Bueno, horre ontzan, doan naia eta Ainhoa dituzinen. Esperientzi motza baina. Motza baina. Ondo bilizien. Eta norre esan dezakegu dela taldeko ama edo aita? Zarrena inigo. Ez dakit ama hoitxe dan, baina... Baina zarrena inigo. Zarrena baina gero umenare bat ama. Vale. Bueno, txikiz, bigarren bloke bat. Ea, huel leirez, nik ondo ulertzen dudan ere. Lasai, bai, claro, eske jarriet ingo kontestu ipe. Hau da, erderaz dana jo nunca bat. Baina lasai, oso 3 bakarri die. Osa hemen ez da peligro hondik.
Esan daik ez zuen indezuen, ez tezuen ez da hemen inongo prendaik ez ezer. Beti bezala, indaik ez zuen arten ez dakit. Bueno, inoiz ez naiz lo gelditu eta ondorioz, ez naiz asanbladako ekintza batea junbe gelditu. Hau da, indezuen ez aile lo gelditu eta asanbladako ekintza batea ez azaldu. Lo gehitzaetik. Ez dut uste... Ni usteet jorri bat inda gero zuela batea faiautan haula. Bai, nire, bai. Normala, ez nire. Nik ez dut uste. Baina bestela... Komodi bazu garen, Bai. Tarteka. Usten da, ez da multaik. Jarraitu zuk. Vale. Jarraitu zuk, beste lankas hartuko dut. Vale, lasai. Ni ez nahiz izan inoiz, asanblada batea jundana, jakinbe zertaz hitzein bardan. Ni bai. Gutxo gara bera ida daukezu zertaz hitzin bardan, zehazki igual ze puntu jorra bardian. Ez dakizu. Hoi Inigo ematen dugu sonda puntu eta orduan etortzen denen, bueno, gaur hontaz hitzen bat, bam. Eta orduan estenga, vale, venga. Taldeko irakaslea. Vale, eta bloke hontako azkena, inoiz ez naiz ni izan, asanbladak antolotako ekintza bateko mozkorrena. Zan daika. Ian doitza. Behe baina gehiotan. Vale, zuek ez, zuek. Gu txintxoga. Segun zeun. Ondo disimulatzen dugu. Vale, eta azkeneko bloke bat, hau da erderaz dana, kien es más probable que. Haure nahi zuena, zue hiru eta olabota nahi zuena mogau, o asanblada guztia. Vale. Orduan, zein izan daike probablena, torto gazte asanblada utzi, eta beste asanblada baten sartzeko. Nik uste ez da, beste non baina guta ez. Bai. Torto eta gereztizu egin sartu. Ez dakit. Ez que ez dakit. Igual edade zaharrena porrarena inigo da. Baina bestela nahi dut. Nimo baindik ez dugu bat hondik kanpoa ikusten dut. Vale, zein izan daike probablena? Alkate postoko orkesteko. Opa! Ata hongo alkate. Nik aixi errikustet, alkate, Ojo. Nik aixi errikustet. Ojo, Bai, ojo. Ni perlire esan nuke. Batak daki. Asi talde berria sortuko dugu. Nahiari pegatzen zioke. Bai. Baita. Asanblada utzi danok udaretxe. Bakoitze berekin. Vale, zein da probablena musika jaialdi bat antolatzeko? Leire eta Inigo. Eta gerturoko ziren bazten bat. Vale, eta azkenekoa, zein da probablena jardunaldi o parranda baten mobile galtzeko? Anartza. Anartza ez da gaztea esan blatu. Barka anartza. Andoitz. Ez que mobile gutxi importa jona. Vale, Joar parentesi bat, ez dakit nahizun galdera okin seitu, azkeneko test bat daukeulako. Begira, agian hori utzi egingo dugu, oraindik ere bestelako galdera batzu baditugulako, arras pixka bat hartzen utziko diegu estualdi hau pasa ondoren, nahiko apuro uste izan dute eta aukeratzen, venga. Abestitxo bat edo pare bat entzun eta bere lagara bueltan.
maiten zatartuko jenerdian Lirotuaren lerrazteko ahalian Dira baizu mateltzen eri baten burian Bibizagizu maiten ideien ikusian Gida bai halere